Ara. Ze, bizi, algara, xe hundo. Zer, hau zaiz? Zer, hau zaiz? Bastante hondo, bai, eixe itala nien. Hondo. Bueno, nahi aldezu. Eixe itala, eixe itala. Ez, nien hau eixezen. Bale. Bueno, zea, hondo haitu alde. Erregia, Juan Carlos, atzo, Vito intzala? Merza desen nien? Bai, bai. Hori xe esan berre diago, bai. Ta? Vito, furgonetan interes auto aldo? Ba, ez da izango. Bi modelo ikusi zitien behintzat. V klase komo nuevo lugar eta Vito furgoneta berria. Bueno, Juan Carlos, behira ikusia segurun eta Vitoik ez eose. Atxo, Vitoik ez eose. Segundo, ez zet uste, hola, asmoik du ni... A ver, Vito eose baino leno, ondu pentsau behar dia gauzak. Zertako nahi du Vitoa, eh? Furgoneta ez da, ozta igola itxu-itxun, eh? Diru asko baita, diru asko. Segundo, Juan Carlos, borboikoa etxala gazteizea jun furgoneta erostea. Neu geraztiatu uste. Ino diru asko, ala gaztatzeko? Katxarro gorra bier bali mau, obedik, zekin zia, ostia. Ah, bueno. Ara. Zekin zia, Juan Carlos, atxualdek, burni zarrorreak guantatze, baita, nik ezti Juan Carlos ikusten, goizteko bostetan jekita, lehution eta urbinan eta hor, ez departitzen. Ez dit imaginatzen, zertago nahi dik katxarrui, zertago nahi dik, eh? Juan Carlos, zekin zia, ostak. Induda, hobena, horrekin joetzei baita, nioz, sekula ez da estropeatzen hori. Zertarako beharrote dugu? Ba, be gauzak eta sartzeko. Korinan, lentzerit jata. Elefantia sartzeko hori, bai? Zekin ziarra. Eta geho, txibas, regal, kajak eta bribon kuarto barku. Eta hori dana, dana, da, atzeko atetik, dana sartzek, zekin ziren, nioz. Gaina, zera, Joselusek, legutioko ekonomotako ze horrek, saga ezekak, beria. Bai. Iru mila kilometro. Hoi zer, dek? Zekin zientzeko. Kilometro zero. Bueno. Kilometro zero, dek? Zekin zientzeko, 300.000 kilometros. Este, zerbe, berri horre ja. Txollo horra, Juan Carlos. A ver, Jose Luis, konfientza ondiko, egin gaina. Bial bali mara, tratu egingo deu. Juan Carlos egitatze bazat jo, neon egitzen honik, Jose Luis egin. Vale. Eta, ateko, egin egin moguz. Zorze, prezat jo honien. Juan Carlos, haso ido? Bueno, eskertzeko aek, alare, segundo, Juan Carlosek, Espainiako erregek, Juan Carlosek, ez dik erosiko, ez Vitoik, ez zekintzeik, ez dik erosiko, baina, a ber, baldekin nun daun oso interesatua, zekintzea terosteakin, zein daun oso interesatua? Oso interesatuta. Zein daun interesatua? Juan de Dios. Gure realizadoria. Hor goian itxura egiten aitzena? Oi. Laneko planta egiten aitzena? Oixe bea. Ontxe hortan nintzen gude hori behakin. Baki, bidea. Baina, ontxe nintzen. Baina, segi ganen, eh? Baina, segi. Baina, segi ganen, eh? Eskerri asko. Baina, segi ganen. Ale. Aio, segundo. Alde. Dios. A ver, Juan de Dios. Juanfe, betxuk, ezkenekin gizona nua bialita abarkatu, eh? Baina, lasai, momentu txua, baina ez da izango eta. Juan de Dios. Horrolo. A ver. Itxura pixka tintazue. Lanan itxura, lanan plantak! Barro anieta! A ver... Kei? Juan de Dios! Me kaben dio! Monua! Monua hemen zuzentzen! Bentsatzen nien bai! Ia laiz jebia! Juan de Dios! Ia laiz! Itzeitza, pa! Mono hosti joi! Jaben dio! A ver! Juan de Dios, hemen arao! A ver! Ina alde zekin zia! 300.000 kilometros! Vale, venga, va. Bai. Bai. Hoy burrun ya, ¿eh? Bai, baina, bueno, kilómetro cero es alda. Bala hice pasatzean. Kilómetro cero es alda. Kilómetro, iruru milla kilómetro. Oizte, zerre, zer egin zientzeko. Vale, osi gaitu orduan. Espres baino asko zubiek. Bai, seguro. Espres, problema zekak, zean, hausiteala ze hori. Ta hori, hauste, segula hausten. Gainak ez dago, Jose Luis egarritaz txegatzeak. Trade joa. Filiz. Onena, Filiz. Holandesa. Hoi baina gobeik ez to. Txollo, digitzen gobe Gutxi. Ba, gutxi izen ba, eh? Beak pasetetena, tzimino pasetetena. Manuak! Bai. Meka, bueno, ordu nik itzegi goxe luxegi. Bale, bale. Atratu egin gudio. Oferbe? Hecho. Bueno, oain landa lan, zta? Ai, ementxe. Meka ben dio, ni emingo jefia lan nint, odanak, da, fuera! Meka ben dio, beha lan nena da hortia. Bera, bera, odanak jefia izago jo baina. Zagil, zagil honil. Meka ben dio. Ha, endana itxura iten. Meka ben, endanak landa lan. Meka ben dios. Hostia!